Kokoriko guzti batzuen. Marramiau katu kaskamotzarena. Txain, guazna, banaka. Kokoriko deko biurre. Ze, juenda pastel bat itxiko egunen bile, eta katu kaskamotza agertu jako. Da katu kaskamotza bete da, marramiau. Txitatxo bat usaintzen du nik katu kaskamotza, eta berorrekin zorroztuko ditu tortzak. Ezta? Ui, biurre botela liburu honek, Akorda bai. Ez da biurre botez? Eta arboli agertu zana bela. Arboli agertu zana, zein da hori? Kontu duzu okito. Elefantizka. Bai, niko esaten Kontzu beste bat. Baina liburu bai. Bola gorria joan aramairo eta... Eta joan zan matxalenik loiteko okenan oitxue eta mesianotxie eta lamparatxue eta liburue eta joan zan arabe eta hartuan oi eta... Ez da munduan mina hundiago emango duenik. Mogerra zati buruz duzu? Ipiztien edroak irakurri noan da asko guztabat. Bai, bat edo zenbat irakurri duzu? Bat, aventura handiko libukara hori, Bueno, banoa! Baziren behin, Biena eta erdia. Eta egiara guzurra, begidien artean, sudurra, eta bukatu da historia. Irakurritxe dago. Bai, hemen.